Amamak pelikulak irakurketa asko dazka, ez? Baina, nik uste dut, islagatzen duela bizimodu baten eta filosofia baten aldaketa, alde batetik bukaera eta beste aldetikan nola aldatzen dijoa eta sortzen da beste mundu berri bat. Lau belaunaldi baserri batean. Eta baserriko filosofia eta mundu horren unibertsoa eta lan egiteko era nola denborakin eta belaunaldi berriekin nola aldatzen dijoan, ez? Bai, harremanak, bai, gauza bakoitzaren importantzia, zer den importantia, eta hausketa bat dago iragana eta etorkizunarekin, datorren mundu horrekin. Orduan, personaje bakoitzak bere bidea eta bere tokia nola lortzen duen eta horrek ze eragina duen unibertso orokor horretan, gutxi gora bera. Zaltate kontuatzen bakarrik gehatu zeatela. Bat porrua landatzen, eta bestiak tomatiak enbotatzen. Ez lehen zamaia isildu ahi. Isildu. Zu ezela. Bizi guztia damak izu isilik ama. Beak esaten du nahiten. Bizi guztia astua bezala lanean, gauzak beretokian jartze ez dituzulako. Naiko dinau. Ni naiz Isabel, Isabel ama da. Amak alde hortatikan ba, ikusten du aldaketa datorrela, konstientea da, eta jokatzeu pixkat, nola esango nuke, punto bat oso garrantzitsua denok edo denon artean onartzeko datorren mundu berri hori. Hemen egotia da gozada bat, ez, alde hortatik. Bueno, ba, pelikula harrera ona izan duelako, oso importantea da, bai, zuzendariarentzat, hasierrentzat, eta bai gu denontzat, ez, eta batez ere, ba, euskeraz egindako pelikula dalako, eta euskera entzungo dala beste hizkuntza bat balitz bezala eta garrantzi horrekin, ez? Entzungo dala euskeraz. Eta horrela egina dago, baina horrela rodatuta dago.